argi eskuinarekin eta argi aurrera begira eman beharreko urratsekin aktualitateak ez du barkatzen, astelena dugu gaur, astera goaz. Euskal Herrian kantuan zuten da, en galego zauna, mariñeira cantiga, trillas para unas cantadas, hablan de libertad y de amor y de vida, lengua de muchas generaciones, en mi planeta la gente se entiende sin saber escuchar, los corazones, los corazones, los corazones. Giltzarenak haienak direla diote eta guate ostean ezin irten hemendik etxin mortuan non da Luzoko ekimena, zindegia bezain, klabea izan da eraikitako bide honetan. Errugabetzerik gabeko sententziarik ez dugu onartuko. Intimidazio eta kriminalizazio guztien gainetik, bide egiten segituko dugu. Segi ezagun bultzaka, elkarbizitzarako, bakerako bidean. Preso ieslari eta deportatu guztien itzulerara eramango gaituen bidean. Segi ezagun denon artean, konponbiderako hitzak esku artean lortuko dugu. Gabon deizuela guztioi, milaka izan dira asteburu honetan, beste urte batez, urteroko hitzorduari eutsiaz, besteak beste euskal presoen eskubideak eta oro har euskal gizarteak pairatzen duen ezohiko egoera honi irtenbideak, ateak zarrailak irikitzeko ordua dela aldarrikatzeko eta giltzarrapo gehiago nahi ez ditugula aldarrikatzeko. Askotariko ordezkariak aldarrikapenak beste behin ere baina, urruntze politika joan den martxotik bertan bera geratu arren, salbuespen legedia bertan bera uzteko eskakizuna izan da Bilboko kaleetan, lau haizetara mundu zabalera zabaldu dena. Bertan gainera, Hego Euskal Herriko zein Ipar Euskal Herriko ordezkariak Euskal Herriaren giltza horren erakusleio. Oso positiboa, nik uste dut gaur berriz Bilboko karrikek edo Euskal jendarteak adierazi duena da hemen segitu behar dela eta ezin dela onartu. Oraindik salbuespenezko neurriekin topo egiten eta nik uste dut hemen jendeak nahi duela etxera bide hori ikusi, etxera bide hori kontsideratzen duela elkar bizitzarako klabe bezala, biktimen errekonozimendua den bezala, eta nunbait guk segitu nahi dugu, egindako guztia hor da, eta hala, nik uste dut indarra adierazpen edera izan dela berriz Bilboko karriketan milaka eta milaka Euskal Herritar, Euskal Herri osotik batu den jendetza hori eta nazioartetik dugun babes hori eta manifa horrek ekartzen duen sentsazio nola egan, ez?
sortzen dizun animo hori eta konbentzimendu hori bide honean gaudela eta kosta la kosta, bai ala bai segitu behar dugula bide hori urratzen. Urtero, txikitatik. Txikitatik guraso ginta urtero eta aurten beste urte batez, unea. Ez da, gidatzen lehenengo aldia bai, baino txikitatik etorri geha, eta etortzen segiko dugu arrazoia daren bitarten. Badia urte batzu bai etortzen garela bai. Nik uste, bain ja presoen dispertsioa eta bukatu dela, baina hain dikan barruan daudela kontuan hartuta, hain dikan apoioi erakustea garantzitsua egiten zaigulako, hona etortzea. Arrazoia, preso eta ieslari guztik etxen nahi ditugula. Salbuespeneko neurrik bukatzea, eta ja pausa eman deu, gehienak Euskal Herrin daude batez, eta hori, danak etxean aske dauden arte, tortzen jarraituko dugu. Bengo ze hau bukatu bia da, salbuespeneko egoera hau, etxen ari dian presoekin, bukatu bia da, etxen ari dian hirugarren graduekin, baldintzapeko askatasunakin ez dago eskubiderik, eta bengo ze hau konpondu diako da, behin konbibentzia eta elkarbizitza eta indartzea nahi badugu. Bai, animo, ez dait, animo. Zuek barrutik jarraitu eta gu jarraituko gu kanpotik borrokatzen. Maite zaituztegula, gazteok zuekin gaude, eta kanpoan itxengo zaituztegu. Bueno, animo eta aurten bai izango dara azkena. Hau moitxu inbia da eta animo asko hor barruan zaiten guztioi eta berrikusten kalian aurten. Eta guzti honen berri gainera zuzenean eman genizuen, joan den larunbat honetan, Hamaika Telebistak beste urte batez konpromisoari eutxia zuzenekoa eskaini genizuelako, hor bestaldean izan zineten, hainbat eta hainbat, askok ezin izan zenutelako, Bilboko kaleetan batzeko aukera izan, baina tira, geuk ere, geure euskarri hori ere eskura utzi genizuen. Datozen urratsak zeintzuk izango ote dira. Joan den martxoan urruntze politika bertan bera geratu arren, hainbat eta hainbat dira, Euskal presoen artean auzi politikoaren ondorioz salbuespen egoera batean daudenak, gradu progresioaren zain daudenak, edota 40 urte arteko espetxealdiak izateko arriskuan direnak. Guzti honen aurrean ez du ez, sare herritarrak erronka makala, aurtengoan jauzi kuantitatibo eta kualitatiboak gertatuko ote dira, Ego Euskal Herrian Anaiz Funosasek esandakoen aritik, tira, datozen urratsak, begoatsak, sare herritarraren izenean. Adierazi nahi dugu oraindik aurrera ere, guk lanean segituko dugula, eta ardatzen artean, gure lanaren ardatz nagusien artean, salbuespenezko legediari amaiera emateko ekimenak aurreikusiko ditugu. Gure lan gertukoenei begira, hasteko bai Bea Moie eta Etxeberriri elkartasuna adierazteko, elkartasuna eta babesa adierazteko dinamikak aurreikusiko ditugu. Izan ere, dakizuenez, etaren armagabaitzea dela eta etaren arma horiek garraiatzeagatik estatu frantseseko judikaturak inputatu egin baitituzte eta gure dinamikak ere hasteko beraiekiko elkartasuna isladatzean zentratuko dira. Bestalde, eragile politiko, sozial eta kulturala konponbiderako giltzen dinamikan barneratzea ere izango dugu helburu. Beti esan dugun bezala zenbat eta gehiago eta aniztasuna zenbat eta handiagoa den, lana errezagoa egitea baitzaigu. Eta hau egingo dugu 3 helburu nagusirekin batez ere. Alde batetik, esan bezala, salbuespen legedia eta politikei amaiera ematea eta alderdi politiko desberdinek beraien agendetan iniziatiba hauek barneratzea. Bestalde, salbuespen legedia honen ondorio denak pairatzen dituztenen egoerak hobetzeko pausuak ematea, eta bukatzeko eta nola ez, biktimekiko konpromesua indartzea. Vivo en un planeta que habla la lengua de nuestras abuelas. Lenguas ancestrales, lenguas diferentes, con su identidad. Que son un tesoro,
gauzak mugitzen ari ote direnaren seinale izango alda, eskuineko alako agerkari digitalek zen olako ahalegina egin duten, biharri itzen ikusi ditugu bazterraken astu nahian eta baita Bilboko kaleetan ere alakoetan provokazio izaten delako helburu nagusietako bat, baina Zurine Rodriguez ez dugu aipatu gabe utzi naiz, egia da, larunbateko zuzenekoan, geure analisiak eta zuzenekoak balio asko zera handiagoa izan zuela, diarioak egiten dunaren aldean, baina tira, aipatuko dugu eskuinaren urduritasun hau, ze puntutan dagoen, akaso irudi hauek hori dutelako esan nahi? Bai, nik uste urduritasuna eta provokazioa batez ere, ezke Minuesa ere ikusi genuen bere momentuan Aieteko konferentzian rol berdina egiten, ez? Fiskat, jendea bilatzen, provokazioa bilatzen eta kasetaritzatik osurrun, tamalgarria da eta penalgarria da kasetaritza ez dalako batetik, eta iraina bilatzen duelako biktimentzako, ez? Beraz, nik uste Hamaika Telebistan egin genuena, analizia izan duzala, errespetu handiz, eta erpin guztei helduta, ez? Beraz, jartzazue Hamaika Telebistako gure berezia, eta fundadiak egin Minuesa beste gauzatu egitera, ez? Ikusten duzu irudietan ageri delako, Bilboko kaleetan, sare sozialetan gainera bolo-bolo dabiltzan irudiak dira horiek, adineko gizon horrek hain zuzen ere esaten zion tokizkanpo bizi dela, eta inopian bizi dela erantzuten zion hain zuzen ere, Bilboko autonomia kale horretan barneratu ziren une horretan. Edonola ere, aipatu dugun, badagoela nolabaiteko provokazio baten beharra, aipatu duzu Aieteko konferentzia garai horietan ere halakorik ikusi genuela, Arnaldo Otegiren atzetik ere ibili direla hainbatetan, baina deigarria egin zaigu nola Patxi López bera zeinen asaldatuta ikusi dugun baita kongresuan ere. Kongresuko prensa areto horretan ere tensioek antzematen direlako, azken garaiotan akaso gehiago, gainera sare sozialen bidez zuzenean jarraitu ahal izaten ditugun prentsa horrekoak dira horiek. Normalki, eskuin muturrari ez erantzuteko ohitura hartua dute ordezkari politikoek, baina azken egunotan badirudi Patxi Lópezek erabaki duela erantzun zuzenen bat ematea. Y lo que está sucediendo es que el grito de la inmensa mayoría de la sociedad vasca de hacer política y alejaros de la violencia ahora es realidad. ¿No os gusta? Pero esto es la democracia. Pero llevan asesinos de ETA en sus listas. Llevan asesinos de ETA en su lista y no han esclarecido un montón de crímenes de ETA sin resolver. No han colaborado con la justicia. ¿Ves cómo interrumpes? Ya está, se acabó la contestación. ¿Eso lo ve bien, señor López? Se acabó la contestación. Lópezen erantzuna nahiko argia da, besteak beste, etaren erabilpen hori. Azken analisi honetan horri buruz ere ari ginen, Zurine. Edo nola ere, Patxi López bat hain asaldatuta ikusterez, egia da, López bera Aieteko konferentzian misin egon zela, eta zein deigarria orain halako adierazpenak egiten ikustea. Garai politikoak benetan aldatu direnaren seinale dela esan genezake? Bai, eta gogora ezagunez, Patxi López gure lehendakaria izan zala, eta bere iragarkia egin zuen egun horretan, Euskal Herritik nahiko urrun zegoen tren batean, ez? Beraz, nik uste positiboak direla bere hitzak, ikustarazten dutelako ultraeskuinaren kontrako jarrera bat, eta EH Bildu modu batean edo bestean indar demokratiko bat ezala errekonozitzen, baina bera gobernuan dago, paper relevantea da gobernuan, eta espetxe politiketara begira eta presoen aferara begira oraindikan oztopo asko daude, eta eurek daukate kapazitatea hori iraultzeko, ez? Beraz, hitzak oso ondo, baina behar deguna da justuki gertaerak, ez? Eta zentzu horretan, nik uste PSOEk eta PSek ere badirela nahiko erantzule, egoeraren erantzule, bai. Alderdi sozialista, bai, Madrilen, PS esan dezagun Araba, Bizkaia eta Gipuzkoan, joko bikoitza, batzutan Eneko Anduezaren hitzak ez direlako izan hain zuzenak Patxi Lópezekin alderatuta, edo nola ere, instituzioetan Madrilen zein Gasteizen Eusko Alderdi Jeltzalea eta Alderdi Sozialista
egia da, Madrilgo entzutegi nazionala horretan galga dutela, badaudela indar ezkutu batzuk, salbuespen auzitegi hauek berak sustatu dituztenak, frankismo garaian eta baita frankismo oste honetan ere, kasu honetan entzutegi nazionala den horretan. Ez dakit, egoera honetan ez den benetan deigarria izan batetik. Bilboko manifestazioaren unean Samamesen derbia. Derbi horretan, Liga Espainiarrak, Futbol Liga Espainiarrak, omenaldia egin nahi izan Polizia Espainiarrari bere 200. urteurren horretan. Derbian etzen izan, salbuespena izan zen estatu osoan, Euskal Kirolari bati eman zioten horretako ohorea, baina Gasteizen bai, Polizia Espainiarrari omenaldia eta bertan gainera, bertako korporazio, baina tartean ordezkari politikoak hain zuzen ere Bilbon egonet zirenak. ¡Viva España! Tira, Zureña, nun kokatuko gara. Menduko politika bertan bera uzteko eskatzen dute eragile sozialek eta sindikalek Euskal Herrian bintzat gehiengo direnek. Baina alderdi politikoengan badagoalako banaketa bat, zer izan daiteke? Akaso hauteskundeak gertu ditugulako, edota benetan ez dakit, horma baten aurrean daudela bai alderdi sozialista eta baita jeltzaleak ere, ze suposatzen da eskuduntza izan badela Euskal Herrian, baina aldaketan dirik ez dugu ikusten Urkullu eta Txibiteren gobernuen aldetik. Zein izan daiteke azalpena edo nola uler genezake kontu guzti hau? Benetan dituzte alako eragozpen teknikoak nun dago kontua? Eragozpen teknikorik ez dago, ez? Legea betetzea da falta dena, eta legea betetzen ez da ari da betetzen, ez? Orduan zerbait gertatzen ari da. Nire ustez bai alderdi sozialistarako, zein EAJ-arako edo PSN-erako, orain arte agendan ez dagoen, egon ez den gai bat izan da presoena, tamalez esaten dut, eta horregatik ez diote heldu, ez? Agendan ez egon ez delako, giza eskubide bat bezala ulertu ez dutelako batetik, gatazkaren konponbiderako erramienta edo lanabesa bezala ez dutelako bestetik, baina egia da egoera aldatu dela, ez? Momentuntan Espainiaren egoera elektorala edo indar korrelazioa ez da orain 4 urten zegoena, eta, bueno, Sánchezek entzun beharko ditu Euskal Herriak, Euskal Herriaren aldarriak, ez? Nire zalantza da, puntura arte EAJak baliatuko duen momentuntan, ez? Madrilen dagoen ahuldezi hori, benetan Euskal Herriaren prezokin ditugun egoera hori iraultzeko, ez? Badaukat zentrazioa batzutan elektoralki eta tempu sostizkietan jokatzen dutela alderdiak, eta hortan ez dute zartzen agendan benetan giza eskubideen kontua dena, ez? Eta konponbiderako giltza, zarek esaten duen bezala ezinbestekoa den dena, ez? Baina ez da bakarrikan borondatea, ez da kontu teknikoa, legia erantzukizuna besterik ez da. Erantzukizuna, eskuzabaltasun politikoa ere, aipatzen genuen, joan den larun batean egindako saio berezi horretan, denbora gainera etorri zaigu, baina egoera honetan galdera egin nahi nizuke, zebatetik egunotan entzun dugu bai Txillidaren urte horrena, bai Txillardegirena, demokrata eta violentuen eskema horrek batzurentzako oraindik ere badirudi etekin politikoa ematen duela edo horri eutsi nahi diotela. Benetan deigarri izan da, justuki egunotan ere nola kointziditu duen denak, berri egunkariak esate baterako, Txillidaren aurrekari frankistak aipatu beharrote diren, 90% erantzun du baietz. Txillardegiren kasuan, etako kide izate hori baliatu izan da, aitzakia gisa edo zertarako, ez da, bere alor zientifikoa eta euskarari, euskara batuari, euskal kulturari, eta beren sorrerari berari ere egindako ekarpena nolabait alde batera utziaz. Urtzi Urkizuk bere artikuluan aipatzen zuen gainera, garai hartan guztia eta zen garai haietan izan zela etaren partaide, kultur frontearen parte izan zela, etzela hildakorik izan edo etzuela jardun armatuarekin zerikusirik izan. Tira, hazen nolako anabasa, hau nola kokatzen dugu azken analisiaren azken arrasto honetan? Justuki ez, intentzionalidadea da hemen erdigunean dagoena, ez? Batean,
intentzionalidade horren aitzakipean izkutatzen da informazio bat, eta bestetan agerian jartzen da, ez? Pertsonaia bera kontuan izan barik, hemen importantea guztiena duena dira justuki bi gizon hauek, baizik eta bata eta bestea erabiltzen omen dira bakoitzak dituen helburuak ikustarazteko, ez? Nik uste ez dela bat ere problematikoa baten istorioa kontatzea, alegia baten iragan frankistari erreparatzea eta besteak etarekin eukizuen harremana ikustaraztea, transparentzia ariketa bada. Zentzu honetan nire ustez, transparentzia baino hori, intentzionalidade bat dago, eta Espainian bizitzen ari girenez, bipolaridade kontu hau, hemen ere ikusi. Laxe, denbora gainera etorri zegu, Zuriñe, izango dugu arte gehiago gauza hori heltzeko, donolare bukatze aldera, larun batean ez genuen aipatu analizaren parte garrantzitsu bat, Isabel Pantoja ere bazegoela Lakasilan bertan, eta aipatzen genuen, berak ere aurrerakaria bazuela, ez da, espetxeaz ari garenean, zeinen gogorra den eta zein errealidade zabala eta akaso, zeinen garrantzitsua hori ere berreskuratzea. Donola ere, Txirigota, Kadizen aurrak, pentsatzen dut denak unkituta gaudela, Zuriñe, zuk ere ikusiko zenuen. Zer geratzen zaizu doinu hauek entzun eta gero, akaso, estatuan benetan, naziotasun hori, nazio pluraltasun hori, ate joka ote da benetan, Kadizen ikusita, hain animatuta, ezakit, zegoen bite luzatzen duten? Begira betik Kadizeko Txirigotak horrelakoak usten dizkigute, antifascismoaren alorreko Txirigotak entzuten ditugu, genero eta feminismoaren aldekoak, eta momentuntan gure hizkuntzaren aldekoak. Nik uste Kadizeko herria beti hain elkartasun handikoa da, eta tamalez horrelakoak beharrezkoak dira, oraindikan gure hizkuntza, eta Kataluniako hizkuntza, Galiziako hizkuntza, izugarrizko oldarkari baten aurrean daudelako, orduan nik uste eskertzekoa dela, eta posible badugu gerturatzea, Kadizeko inauterietara, ni familia andaluziarra dauket, eta egon naizen baikoitzan biziki gozatu dut. Laxe, Zuriñe Rodriguezen gonbitea hor duzue, bien bitartean, Kadizeko aurren mezu eskuzabal honekin utzeko zaituztegu gaur. Zuriñe, laster baten izango gara zurekin berez ere, eskerrik asko, gabon pasa. Eskerrik asko. Vivo en un planeta que habla la lengua de nuestras abuelas. Lenguas ancestrales, lenguas diferentes, con su identidad. Que son un tesoro súper importante, me han dicho en la escuela. Y que nadie tiene derecho a imponer su manera de hablar. Borrando el mensaje de la libertad. Euskal Herria, Euskal Herrian kantuan zuten da, en galego zauna, mariñeira cantiga. Y las palabras can catalá, hablan da libertad y de amor y la vida. Lenguas de muchas generaciones, en mi planeta la gente se entiende sin saber escuchar. Los corazones, los corazones, los corazones. Eta ikusten duzuen bihotzean kosk egin diguna baita ere Iñaki Beobide kulturgilearena, bere eriotza dugulako gaur albiste, Euskal Kulturgintzan ekarpen handia egin duen Euskal hiritarra izan dena, eta besteak beste Euskal Telebistaren jaiotza garai haietan ere Euskal Telebistaren ekoizpen lan horietan aititu zena, baita Txillardegirekin berarekin ere. Gaur bere eriotzaren berri izan dugu, bere aipamena egin gabe, ez gara joango, izan ere Euskal Kultur Ondarean memoria historikoa behar bezala mantentzeare, zeinen garrantzitsua den, gaurkoan gainera Txillardegiren liburutegiaren aldarrikapenarekin batera etorri dela Iñaki Beobideren eriotzaren eguna. Eguzkiaren zain eta izarrak ez
Gorka Urbizuren doinu artean joango gara gaurkoan eta ikusten duzu, teoria bat abestia, aurrerapen zera, baina disko oso batekin, intimista, antzemango duzuen bezalaxe, gogoratuko duzue 2018an etenaldia, iragarri eta azken kontzertu mitikoak eskaini zituela, Berri Txarrak talde nafarrak, eta Gorka Urbizuk bere bidearekin aurrera segitu du, hainbat kolaborazio eta Laiotikan taldearen azken lanarekin batera ere bere izena lehen lerrora ekarri dugun arren, Katalunian joan den udaran egindako lan honekin dator oraingo honetan lekun berriko musikaria eta halaxe honekin aurre esango dizugu, baina badakizue asteak heldu berri honetan golpez kolpe antenatik egunero izango duzuela, hemen iluntzean ezoiko moduan, baina albistegi zerbitzua zeuen etxetara ekarriaz. Eskerrik asko gaur ere geurekin bat egiteagatik, bihar arte. Irten bide bat bada, ez da izango hemen, utzi gazteak bakarrik libre. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da gauza bera, nire adiskide. Zain, eguzkiaren zain, irten bide bat bada, izan daiteke hemen, utzi gazteak bakarrik libre. Gauzak ez dira horrela, gauzak horrela xe daude, eta ez da